A ver, bueno, ¿listo? ¿Listo? Ya. Vale, así la cordura, más del día. Bueno, egun guztioi, eta gaur ingo duguna da, udalbatza erantzai bilkura, eta, bueno, hasiko gara lehenengo puntua da, hautatutako zinegotxearen izendapenaren aktaren berriena. Hemen daukate junta elektoralikoa lehenengako akta, maiatzaren 26an elezinioak izan ziren, eta maiatzaren 29an izan zen eskutinio ofiziala juntana, eta orduen zinegotxe hauek aldarrikatu izendatu dituzte. PNV-tik Lehizuri, Onintxe, Aitor, Nekan eta Lunat, Bildutik Amaia eta Alberto, eta JT-tik Mikel eta Iñak. Lehenengo puntua da, akta honen berri ematen, honekin, nahitzen dugu puntua. Bigarren puntua da, adin maila eraketa, eta adin maila, mendeko zinegotxerik zaharrena, Iñaki Joseba Ramon, eta Aitor Arteta, gazteena, eta, nintzeratzen da idazkaria botikoa, orden adimaia erakuta eratzen da. Hirugarren puntua da, udalaren eraketa. Hemen zinegotzi guztiek egin dituzte indare aitorpenak eta batera zintasun aitorpenak, eta hemen daude karpeta honetan. Hemendikan aurrera eskura daude, publikoak edo bizilagunak atikako horretarak edo zinek ikusi nahi badau, hemen dago idazkaritzan zuek aitorpen hauek ikusteko. Eta hori, prozeduran inguruen, lehenengo puntu da, zinegotxik euren karguaz zinegin edo promesa da. Horretarako nik idazkari lez eta hori, erreglamendu bat jaietuko dut, eta hauzera, 79ko erreglamendua, eta nik galdera ingo dizue zuek, eta zuek galdera hori erantzun duzue. Galdera hauzera. Orokorrean dena egiten duzue, galdera. Zin egiten duzue, edo hitza ematen duzue zuen kontzientzia eta horeagatik Gatikako udaleko zinegotzi karguko betebeharrak zintzotasunez beteko dituzuela erregeari leiala izanez, eta konstituzioa gordeko eta gorderaziko duzutela estatuko arau nagusi gisa. Iñaki? Edo? Bedetuko. Duzuli? Janitze? Ekane? Fernando? Zurai, itzamateko, legeak anak zinta. Bai, mi beren borobetzen gogotzea, legeak anak zinta. Duen, zinegotzi karguaren bete dozuez? Nahuze. Laugarren puntua da, alkatea aukeratzea, hemen undalaroi erregimen elektoral orokorreko lege organikoak, lege organikoak undalaroi damaseigarren artikulan prozedura sartzen dau, eta bertan esaten da bosketa egingo dela, bosketatu egingo diez, hautagaitza zerrenda bakoitzeko zerrenda burua. Lehizuri, kasu honetan, Amaia eta Mikel, zerrenda buruak izan. Lehenengo bosketa batean, norbaitek gehiengo absolutua badauka, hau da, 9 zinegotzetatik 5, orduan zuzenean zerrenda buru hori alkate aukeratuta izango da, eta adinpiko presidenteak bere kargu jabetzea edo zine egitea betearaztea. Orduan, zerrenda buru izan da, bosketa baita ere, bosketa arrunta da, nik zerrenda buru aipatuko dut, eta zuek eskuartzatuta eta hori bosketa ikusi. Lehenengo zerrenda buruari, lehizuri galeta gara garrantzari botoa, ez ez? Bost botu.
zerrenda burua Amaia Otazua, botatu. Eta hirugarren zerrenda burua Mikel Arrazabal. Orduan, zuri, 5 botokin gehien absolutarekin, alkate izentatzen. Osoko bilkura alkate izentatzen. Vale. Solo se va a hablar en castellano este trocito, porque me ha sido imposible en euskera. A ver, Lisuri, ¿juras o prometes por tu conciencia y honor cumplir finalmente las obligaciones al cargo de alcaldesa del Ayuntamiento de Gatica con lealtad al rey de guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado? Nerea gala eginduta berrea ematen da. Oso ondo. No ha sido tan difícil, ¿no? Eso. Castellano, sí. Pero por nervioso, no sé qué te pasa. Acabo de llevar 2 días sin dormir. Bueno, behin apuramendu eta alkatea izendatuta. Bosgarren puntua da, 2019ko ekainaren 14 miratutako kontaketa eta udal ondarearen inventarioaren puntu ematea. Diru kontaketa, diru sarreren inguruan eta hori, udaleko kontu ezberdinetan eta udaleko kutxan daukagun diru kopurua zenbateko finela. Hau da, kontabilitatea atzoko eguneratuta, hau da, ekainaren 14 eguneratuta da, 829.391,31 euro. Vale, eta gero, ondare edo inventarioa udaleko inventarioa dagokienez, aldaketa garrantzitsuenak pasadan legintzaldian gertatu direnak. Alde batetik, Sutsuko baserri ondoan dagoen bide publikoaren izera aldatu egin zen, eta berez jabari publiko toazena pribatu bilakatu da, eta permutazioa sinatu geratzen da, bide zati berri, jabari publikora edo erabidera de uso publikora bideratzen. Eta gero baita ere, 2017an udal behar ginentzako Toyota Hilux ibilgailu bat erosi zen. Gero baita ere, bulegoarentzako eta gure behar izanetarako informatika ekipo ezberdinak besteak beste aipatzen, kolorezko libeti bat, impresora bat, udalarentzako medioen ordenagailu portatila, eta baita ere pantalla ezberdin batzuk, eta baita ere bestelako bulego materialak, silak eta dena dela. Kanpoari begira, GR seinaleak egin diraz, seinalitik ezberdinak baita ere ipini direz, izpilu batzuk ipini direz, saneamendu hori begira eta hori arketak egon direz, eta baita ere hauzun ezberdinetan argiteria eta farola berriak ipini direz. Besteak beste aipatzen da. Baina baita ere esan behar dut, zoritzagez, oin dela 4 urte batu neban bezala, gure inventarioa gondino eguneratzeke dagoela eta eguneratu beharko litzateke. Bale, gauza egin da. Printzipioz nire aldatik. Bai, gustatuko ditzaidak hitz bat esatea, eskerrak eman taldeari babesagatik, eta esatea nire gogo guztia jarriko dudala, erantzukizunez, Gatikaren alde lan egiten. Besterik ez. Perfecto.